Jainko gizonek ginari, agur ospe honezpena. Jesu Kristo erregeri, ezkerrotoitz maitasuna. Jesu Kristo erregeri, ezkerrotoitz maitasuna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. zenideok aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, galdurik zegoena bilatzera etorri zarena, erruki jauna. Jesus jauna, guztien erospenerako zeure bizia eman duzuna, Kristo erruki. Jesus jauna, zure seme alaba sakabanatuak biltzen dituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, egin gaitzala zure laguntzak beti alai zure zerbitzuan. Ondasun ororen iturri zaren horri emanak, bizitzea bai da guretzat, egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Makabearren bigarren liburutik. Egun haietan, bazen Eleazar izeneko gizon bat, legemaxu nagusienetakoa, adin handiko eta itxura bikaineko gizona. Ahoa zabaltzera behartu eta txerrikia janarazi nahi zioten. Bera ordea, bizitza lotzagarria baino heriotza ospetsua nahiago zuenez, bere gogoz zijoan makillaka dakartzera, ahoan zuena botaz. Horrelaxe egin behar dute debekatutako janaria gutxiesteko kemena dutenek, bizia galduko badute ere. Legiaren kontrako otordu sakratu hartan buru zirenek aparte hartu zuten Eleazar. Aspalditik ezaguna baitzuten. Jatea zilegi zitzaion haragia, berak prestatu eta ekartzeko esaten zioten, eta ura janez, erregeak aginduriko sakrifizioetako haragia jaten zuen itxurak egin zitzala. Horrela, heriotzatik libratuko zen eta aspaldiko adiskidetasunagatik gizabidez erabiliko zuten. Baina Eleazarrek erabaki jatorragoa hartu zuen, bere adinari, zahartzaroaren nobleziari, lanean zuritutako ile agurgarriari, haurtzarotik izan zuen jokaera bikainari eta batez ere, jainkoak ezarritako lege santuari zegokion erabakia. Beraz, lehenbailen hil zezatela erantzun zien. Hau zioen, gure adinean ez da egoki itxurak egiten ibiltzea. Gazte askok uste izango du Eleazarrek bere 80 urterekin gentilen ohiturak hartu dituela eta gelditzen zaidan bizitza apurra luzatzeko, nik itxurakeria hori egingo banu, gazteak okertu egingo lirateke nire erruz, eta hori nire zartzaroa zikintzea eta lotzagarri egitea izango litzateke. Gainera, une batez, gizakien zigorrari ihes egingo niokeen arren,
ezin izango nuke ahal guztidunaren eskuetatik ihes egin, ez bizitzan, ez heriotzan. Horregatik, orain neure biziak hementsu emanez, nire sartzaroari dagokion duintasunez agertuko naiz, eta jarraibide bikaina utziko diet gazteei, gure lege agurgarri eta santuengatik gogotsu eta kementsu eman dezaten bizia. Hori esan da, oinazelekura abiatu zen berehala. Zeramatenek gogorkeria bihurtu zuten lehentxeago agertutako biguntasuna. Esan zituen hitzak erokeriatzat hartu bai zituzten. Eleazarrek zigorraren gandik hiltzear zegoela, zotinka esan zuen. Jaunak, jakinduria santuaren jabe denak, ongi daki heriotzari ihes egin niezaiokeela, eta neure gorputzean oinaze gogorrak jasaten ari naizen arren, neure barruan pozik daramatzadala beraganako begiruneagatik. Horrela hiltzen Eleazar, bere heriotzaz, prestutasun eta onbide esenplu gogoangarria utzi zien, gazteei ez ezik, baita herritar guztiei ere. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jaunak dit eusten. Jaunak dit eusten. Jauna, bai ugari direla nire etsaiak. Bai ugari nire aurka jaikitzen direnak. Ugari dira nitaz diotenak. Ez du salbameni jainkoagan. Baina zu zaitut jauna babeski. Zu neure ohore. Zuk didazu burua jasotzen, oiuka dei egiten diot jaunari, eta erantzuten dit bere mendizantutik. Jaunak dit eusten. Oheratzen naiz, lokartu eta esnatzen. Jaunak bai dit eusten. Milaka etzaik inguratzen banau ere, nik beldurrik ez. Jaunak dit eusten. Aleluia, aleluia, aleluia. Jainkoak gu maite izan gaitu eta bere semea gure pekatuen barkamen oparitzat bidali du. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus Jerikon sartu eta herrian barna zijoan. Basanan Zakeo izeneko gizon bat zergalari burua zena oso aberatsa. Jesus zein zen ikusi nahirik zebilen Zakeo, baina ezin zuen jendetzagatik txikia baitzen. Lasterka aurrera joan eta pikondo batera igo zen Jesus ikusteko, handik igaro behar baitzuen. Jesusek toki hartara iristean gora begiratu eta esan zion, Zakeo, jeitsi berehala, gaur zure etxean gelditu behar dut eta. Berehala jeitsi zen eta pozik hartu zuen etxean. Hori ikusirik denak marmarka hasi ziren. Pekatari baten etxera joan duk ostatuz. Zakeok ordea zuti jarrita esan zion jaunari. Jauna, neure ondasunen erdiak behartzuei emango dizkiet, eta inori ezer ostu badiot, lau alako bihurtuko diot. Jesusek esan zion, gaur iritsi da salbamena etxe honetara. Hau ere Abrahamen ondorengoa bai da. Izan ere, gizonaren semea galdua zegoena, bilatzera eta salbatzera etorri da. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Estos días hemos comenzado a escuchar en la primera lectura el libro de los Macabeos. Este libro de los Macabeos nos narra la fidelidad, ¿no?, de
de los macabeos, del pueblo de Israel, ante las amenazas, ¿no?, de los reyes cuando querían que negasen al verdadero Dios, ¿no?, y adorasen a los dioses falsos, ¿no?, a los dioses paganos, ¿no? Y ante esta exigencia, pues los macabeos, ¿no?, sufren el martirio, ¿no? Estos macabeos sufren el martirio. Hoy hemos escuchado el testimonio de Eleazar, ciertamente un testimonio precioso, ¿no?, en el que este hombre pues hace una reflexión muy interesante que también pues nos puede servir a nosotros, ¿no? Él dice: al final de mi vida ya soy anciano y ahora no voy a ser escándalo, especialmente para los jóvenes, ¿no?, negando mi fe, sino que ya por los años que me queda, pues voy a mantenerme firme y dar este ejemplo, ¿no?, para aquellos que vienen detrás de mí, ¿no? Pues qué bonito es esto, ¿no? Bien para la reflexión personal, ¿no? Nuestra fe que hemos recibido desde niños, que lo hemos vivido, pues ciertamente, ¿no?, el ser fieles, ¿no?, y el mantenernos firmes hasta el final, ¿no? No solamente por nosotros, sino también pues por coherencia y por dar este testimonio, ¿no?, y este ejemplo, ¿no?, porque es lo más importante que podemos dejar y heredar a las próximas generaciones, ¿no?, a los hijos, a los nietos. Lo más grande que podemos dejar en herencia no son los bienes materiales, sino nuestro testimonio de fe. Nuestro testimonio de fe. Y hoy pues Eleazar nos da ejemplo, ¿no?, de esto. Y él está dispuesto a sacrificarlo todo para ser fiel a Dios, incluso su vida. Y en el Evangelio hemos escuchado el pasaje de Zaqueo, la conversión de Zaqueo, y en este pasaje del Evangelio pues también es lo mismo, ¿no? La idea también es lo mismo, ¿no? Zaqueo, que era un publicano pecador, era muy rico porque se había enriquecido aprovechándose y engañando y robando a la gente, a sus conciudadanos, pues cuando se encuentra con Jesucristo y Jesucristo pues le dice: hoy quiero entrar en tu casa, y cuando Zaqueo descubre en Jesucristo al Hijo de Dios, aquel que es amor y misericordia, pues toda su vida cambia, ¿no? ¿Y cómo cambia? Pues dejando todas las cosas de este mundo, dándoselo a los pobres, porque ciertamente él dice: la mitad de mis bienes se lo doy a los pobres, si he engañado a alguien 4 veces más. Por tanto, prácticamente, aunque era muy rico, él se quedó en la miseria, ¿no? Se quedó sin nada, se quedó pobre, Zaqueo, ¿no? Bueno, pues a él le da igual ya las cosas materiales. Él ha encontrado en Jesucristo el mayor tesoro. Por tanto, lo vende todo, lo da todo para quedarse con Jesucristo, ¿no?, a quien ha descubierto en su vida como aquel que le ha cambiado la vida, ¿no? Bueno, pues pidamos al Señor también nosotros pues vivir así, ¿no?, nuestra vida de fe, nuestra vida cristiana, siguiendo a Jesucristo como nuestro mayor tesoro, en esa fidelidad hasta el final. Así sea. Jaso dezagun bihotza jangoikoarengana Jesusen bitartez eskariak egiteko. Bere jauna noiz etorriko zain bizi den Kristau elkartearen alde, bere jardun eta eginkizunetan Jesusen misioa luzatu eta gertaberritzen hasi dezala helburu nagusia. Eska diezaiogun jaunari, sendagileen, erizainen eta gaixoak zaintzen dituztenak guztien alde, ezinean daudenei egina Jesusi berari egina dela kontutan izanik jardun dezatela. Eska diezaiogun jaunari, isurrite eta gaitzen menpe eta sendabiderik gabe dauden milioika gaixoen alde, ez diezaiogula uka zor diegun begirunea eta laguntza. Eska diezaiogun jaunari,
jaunaren hitza entzun eta haren maitik jango dugunon alde Jesusekin bat egiteak eraman gaitzala haren antzekoak izanez bizitzera, eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko aita seme alabatzat hartzen gaituzu guztiok, ez utzi gure arteko behar zuenak eta atzekabetuenak ahaztu ditzagun. Hala eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau. Urraren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, orain eta Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau matzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zuri jauna handi horri aurkezten dizugun eskaintza honek irits dezaigula zu leial zerbitzatzeko grazia eta eman diezaigula betiko zorionaren fruitua. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin eta zure espiritu. gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza, ospatzen bai dugu, bede biziz haren piztuera itortzen eta itxaropen zendoz, haren aintzasko etorrera itxaroten. Horregaitik zantu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zeru lurrak beteri dauzka zure diztirak. Osana, zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean, datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, falondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik.
hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, bizilaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Ignazio gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Agirre Zabalaga Ugarte familiko hildakoak, Juani, Keperin eta Rosi, Mari Carmen eta Gregori. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan beri zure izena, etor beri zure erreinua, egin beri zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, gure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Duzu erregetza, zure atospe eta indarra, orain eta Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu. Ona hemen, Jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak mai ontara deituak, hauna ni ez naiz inoz zunere etxean zartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz.
Jesus maitea zen, azken afarian, era eman nahi, ardota ogia, guretzat zelari, hiltzeko aurrean, maitasuna zeukan, bihotza mendean. Urtu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Apostolu eri, minez esan die, ni gaur saldua naiz, bihar hilko naute, aitaren ganako, denbora zait bete, ona orai zenbot, zaituztedan maite. Urtu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Egin dezagun otoitz. Sakramentuaren doain santuak harturik apalik eskatzen dizugu jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko, agindu zigun eukaristia honek handi dezala gugan maitasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, esan datorren ostegunean, etzi, hasiko dugula miraritako edo milagrosaren novenarioa. El próximo jueves, pasado mañana, comenzaremos el novenario a la Virgen Milagrosa, sepáis. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedenka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Nere ama txirla sana, ni zuretzat arnazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu.
Errosaio santua, nahi gabezko gertakariak. Lehenengoa, jaunaren otoitza Getsemaniko baratzan. Zure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus.